Mielotxin taldea 2003an sortu zen helburu argi batekin. Nafarroako musika herrikoia, iparraldetik hegoaldera berriztatu eta bizi berritzeko. Euskara eta gaztelaniaz kantatutako abestiak, instrumentalen magia, dantza eta tradiziozko zein egile berrien doinuak uztartzen dituzte. Gure kultura beraztasuna eta aniztasuna modu modernoan islatuz. World musika estiloari jarraituz. Musikarien virtuosismoak eta instrumentu anitzen soinuak, txistu, txirula, alboka, edo akordeoia, kontrabaxua, pianoa eta munduko perkusioekin bat eginez. Zuzeneko indartsu, fresko eta kalitatezko bat eskintzen dute. Urte hauetan zehar, Mielotxinek nazioarteko eszenatoki handietan jo du. Eta Frantzia, Suedia, Portugal, Hungria edo Bulgaria bezalako herrialdeetan bere musika zabaldu du. Azken finean, Mielotxin folk modernoaren ikuspegitik aurkitu beharreko lurralde musikal bat da. Lehen notatik azken notara arte harrapatzen duen zuzeneko ikuskizunarekin. Mielotxin taldekoekin, taldea noiz sortu zen eta zer helbururekin sortu zen? Teorian jendeak ezagutzen duen bezala aurten 20 urte betetzen ari gara, beraz 2004an sortu nuen nik, Tafaian, eta helburua gaur bezalako helburua da. Hasi ginen helburu horrekin eta hau da Nafarroan daukagun herri musika islatzen, iparraldetik hegoaldera. Erranduzun bezala taldeak 20 urte bete ditu. Nola baloratzen duzu taldea hasi zenetik egindako bidea? Ongi. Oso ona izan da, oparoa, atera ditugulako 5 pasei lan, askenarekin gabiltza, oraindik ez dugu bukatu, baina ja aurreratu ditugu aurten 4 kanta, eta egin ditugu kontzertu asko, hemen, han, herrialde askotan, beraz, balorazioa ona, eta zuek ere, ez, bakarrik daramatzate 2 urte gurekin, baina zer balorazioa momentuz. Uste dut taldeak bere filosofiari jarraitzen diola, ez? Hasi zen pixka bat Nafarroako aberastasuna edo aniztasuna islatu nahian, eta horretan gabiltza. Mendik aurrera, soinu berriak esploratuz,
ez? Bai. Eta pixkat, hori, gure herri musikari beste buelta bat eman nahian. Eta orain ja, Santi, berriro elkartu gara lehenengo etzeguan, eta badaukagu ja kantaren bat berri. Bai, sortu behar dira, ez? Urrengo urtetarako eta udan entzungo diren eta dantzatuko diren kantak pixkat lantzen ari gara, bai, herri dantzak, fandango harin eta ez, estilo horietan mugitzen gara, kale jirak eta pixkat plazak alaitzeko musika lantzen, bai. Eta zer sentimendu edo emozioekin nagusituko zenut urte hauetan atzera begiratzea? Bai, 20 urte zuken ematen dituzula, bai 2 urte ez zueken ematen dituzuenak. A ber. Ez lehenengo zuk. Bai, hasieran nahiko poro izan zen lehenbiziko urteak esango dugu. Irabaz egin dituelako zari batzuk, atera genuen lehenbiziko CD-tik handik atera ziren lehenbiziko kontzertuak oso onak izan ziren, beti ospe onduko jaialdietan, eta horrek eman zigun behar genuen konfiantza eta pixka bat zineztarazi egiten ari garenak agian etorkizuna izango luken. Eta orduan ni bizi izan nuen oso pozik garaia hortan. Geroago esan ditu gure goraberak, nola ez, eta nik uste pandemia pasata ondotik ona berriro taldeak hartu du behar zuen indarra. Ez dakit nola ikusten duzu. Nik uste dut, azken urte hauetan, batez ere herri txikietara goazenean, ze giro sortzen den, ez? Bertako herritarrekin eta batera kantatzen duguneko une horiek, niretzat oso politak dira. Sortzen den giroa eta betiko doinuak, ez? Hemengo doinuak, pixkat kantaraztea eta dantzaraztea ere bai, niretzat sortzen den giro horrekin geratuko nintzateke. Ta nik beste gauza bat aipatuko nuke, Igor txikitatik entzun zuen Mielotxin, eta giretzat, behintzat, ore bat izatea orain taldean, eta ez dakit nola bizi izan zuen berak txikitan gure musika. Bai, 10 urterekin edo, hartzen dituen Mielotxinen CD-ak eta etxean, eta orduan aukera sortatu zenean ni taldean sartzeko, pozgarria izan zen, eta egia esan, nahiko erraza izan zen alde horretatik, taldean sartzea gehiengo doinuak eta kantak ezagutzen nituelako. Orduan, orain beste aldean egotea ez, espero dugu, norbait publikoko aur bat egotea hor gure musika entzuten eta etorkizunean jo ahal izatea gurekin batera. 20 urte hauetan taldearen filosofia aldatu da? Ez bezain beste, esan dugun bezala hasieran, helburu horrekin gabiltza, orain komentatzen ari ginen kanta berriez zertan datzan, eta zer zantik, orain planteatzen ari garen abestiak bide horretan dabiltza edo ez dut ustez? Nik ikusten dudana, Mielotxinen lehen diskak entzun edo oraingoak entzun, badago ari konduktore bat bezala ez, kantak eta pixkat estiloa mantentzen da bertako musika, izaten zenuten, Nafarroko berindu, Lesakako zera olentzeroren kanta edo herri jauteritako kantak, udako dantzak, hegoaldeko jotak, gero bai sorkuntza konprometituak eta ere bai ez, azken emankizunan jo ditugunak, badago jolasa beste kulturetako erritmo eta musikakin, baina hemengo oinarri sendo bat mantenduz, ez? Nik beraz, uste bai ez. Eta taldea nola dago antolatuta? Beitu, uste dut, pasatu direla 2 hilabete ikusi gabe. Ez antolatua agian, Antolatua zuek, talde bezala, nola zauden antolatuak? Musikariak tola, ez? Musikariak eta... Inigok jotzen du akordeoia eta ahots nagusia berak darama, Santi Etxeberriak
basua eta, bueno, hori kontrabasua jotzen du. Salva Tarazonak perkusioak jotzen ditu. Jorge Sánchezek gitarrarekin dabil. Eta nik txistua, alboka eta pianoa ere bai. Eran duzue, ikusten da, eta adin desberdinak daudela taldean. Nola eramaten duzue, badago, nabaritzen duzue aldaketarik pentsamenduan batetik bertzera, edo nola eramaten duzue? Nik ez nuke esango, nik ez dut sumatzen, ez dakizuek. Ni zaharrena naiz, hori agerikoa da taldean. Baina nik uste haiek sartzean taldean, bazekiten egiten genuen estiloa eta filosofia, beraz, momentuz nik ez dut sumatzen. Beti veteranoen gandik egin behar da ez, ikasi eta haien bietik segitu eta baino pixkat ziria sartu zere bai ez, noizinka, eta gurea gaztetasunetik zerbait eman ez. Hori, pixkat haize fresko hori. Bai. Eta ze estilo edo genero musikalek inspiratzen zaituzte gehien? Egiten duguna folk musika da, egin bat, ez? Beti saiatzen gara, beste buelta bat emanez, ditugu hortik referente batzuk ez, Inigo? Bai, beti, esan dugu, nik beti aipatzen du Oskorri, baina badago gehiago, nola ez. Gaur ikusten ari gara, nola beste lurraldetik egiten diren estiloak nahiko modernoagoak dira, musika elektronia sartu dutelako, samplerrak eta perkusiozko paz. Gu momentuz ez dugu erumur esploratu, burutik pasatu zaigu. Erronketako bat da hori. Pizka bat eraldatu. Ez da besti edo pieza musikalek funtsezko tokia dute zuen musika proiektuan? Dantzak, abestutako kantak ere, aur sartuko genituzke hainbat generoak. Daukagu jotak, dauzkagu zortzikoren bat banakoa, dauzkagu kalejirak, dauzkagu harina-harinak, eta Bai, batez ere koplak eta jotas de picadillo. Jotas de picadillo, ditzanak. Eta polita da nola gaur egunera ekartzen ditugun, ez? Joaten gara kopla horiek aldatzen, eta pixkat gaur egun gure inguruan gertatzen nahi dena, pixkat... Batzen, ez? Bai, islatu nahian. Eta zuen kontzertuko errepertoria nola erabakitzen duzuen? Norrek erabakitzen du, norbaitek badu bertzea baino gehiago pisu, gehiago taldean? Normalean nik proposatzen diet. Eta gero ja entzeguan ez, erabakitzen dugu guztion artean, ez, zer egingo dugun. Bai, kantu batzuk aproposagoak edo hasierak eta bukaerak, ez, ze kanturekin hasi, gero badaude, ez, kale jira batzuk edo nik zer dakit ezpatadantza erritmoan eta batzuk aproposak kontzertu hasteko eta bukatzeko, baina hortaz normalean Inigo arduratzen da eta hori. Eta saiatzen gara egokitzen, deitzen gaituzte lekura. Eta nola antolatzen duzue musika sortzeko? Norbaitek sortzen du eta bertzeak segitzen diote edo nola egiten duzue? Bai, horrela da. Eta errepertorioa egiten dugu moduan, kanta berriak ere. Nik normalean ni naiz proposatzen diena, eta geroago guztion artean egiten dugu kanta. Baina gero, batek eraman behar du ideia, eta orain arte... Bai, polita da, ekartzen duzunean, hori ideia bat... Aitzakia da, azkenean. Guztiek egiten dugula bere esparrutik ekarpen bat, ez? Denok joaten gara poliki osatzen, kanta hori, pixkat janzten, eta, nire esparrutik zer egin dezaket, nola jantzi dezaket, ez? Eta, hori hoberena da, norberak bere instrumentua da gehien ezagutzen duena, eta pixkat, zer ekarpen egin. Zorkuntzako momentua normalean beti da aberesgarriena, eta gian gaur egingo ditugun kantak bakoitzak eraman du beretzera,
eta han landuko du eta aurrengo entzegura ekarriko du bere karpena edo bere kontrakantua beste egituraren bai. Nola eramaten da 20 urteko talde bat antzinera? Zaila. Batez be pasatzen direlako jende asko. Eta askotan berriro hasi behar duzu musikari berriarekin, landuta daukazun errepertorioa. Eta hori normala da, ez da gure ogibiderik eta ezin duzu bermatu soldata bat edo ez dakite urtean zehar kontzertu kuporu zehatz bat horretaz bizitzeko, beraz, nahiko zaila da, eta beste aldetik ematen dizu askotan behar duzun pixka bat askatasuna beste proiektutan zartzeko edo zure bizitza personala garatzeko. Beraz, nik uste bi alde dituela, ez? Bai, batez ere hori udan mugitzen gara, ez? Baina esan duzuna, urteak pasala, normala den bezala, pertsona asko igaroko dira taldetik, eta bakoitzak bere ekarpena egingo du. Santi ez, 11 saltzatan dago, eta azkenean horrek ere emango dizu behar duzun askatasuna, ez? Bai, egin behar da, ez? Bizirauteko ibili behar da gauza bat baina goiagotan, baina tira hori azkenean, ez? Denbora luzera eramaten taldeek jasan behar duten zerbait da, ez? Jende diferentea pasatzen da, horrek ekarpena egiten dio, eta gero baino, aldiz persona ez gehien daraman edo bultzatzaile da bilarentzat pisu izan daiteke, baino aldi beran aukera ere bai, ez? Kantu eta gauza berriak sortzeko, eta horrekin zerbait emateko ere jendeari, ez? Estabilidade edo Milotxinen izenak zerbait ere badaki, ikustari baten denak badaki zerbait minimo bat garantizatu egongo da. Errespetua ematen du orain bertze urte eramaten duen talde batean sartzea berria? Errespetua baino, miretsi bai egiten da, ez? Proiektu batek ibilbidea daukanean, eta deitzen zaituztenen jotzeko, miretsi egiten da eta ikasteko goz sartu, baino gero jarrera nahiko hurbila edo familiarra dugu, orduan ez da zerbait inponitzen duna, ez, baina beti miretsi edo gustoz hartzen den deia da bai. Eta pixkat, jaso duen edo lortu duen maila hori mantentzeko, ez, asmota, ez, pixkat. Entsaioei begira, nola antolatzen zarete entsaiatzeko? Normalean, entzegu bakoitzean, bukaeran, ateratzen ditu guztiok gure agendak, eta saiatzen gara bat egin, hori zailena. Hurrengoa, ez? Zehazten, edo. Azkenean, talde desberdinetan jotzen duzu batzuk, ez? Bai. Eta nola eramaten da hori, ez? Azkenean, normalean estilo desberdinetako taldeak izaten dira, nola eramaten da hori? Beti aberasgarri da, ez? Estilo desberdinak jotzea, eta baina esan behar dut ere, herri musika askotan, ez da, albo batera edo ezaguntzat ematen dugunez, ez dugula agian hainbeste jorratzen, eta beti bakarrik edo esklusiboki herri musika jotzen duen talde baten jotzea beti atsegina da. Orduan ensaioak moldatzeko gai gara, ez azkenean kantak etxean begiratuz eta gero ensaio datak jarri, eta denboraldi batez negua oraina proposagoa da, elor zerrian elkartzen gara normalean, eta ensaioak egin, eta gero emanaldiak udan izaten dira, eta horrela da gure bizitza bai. Zer du Milotxin taldeak, bertze taldeak ez dutena? Edo ze berezitasun du? Nik uste toria nahiko garbi geratu da egin dizkiguten azken elkarrizketetan, guk jarraitzen dugula helburu berarekin eta benetakoa dela Nafarroak duen aniztasuna islatzea. Eta gure repertorian entzun dezakegu espata dantza bat edo euskal kantutegirik kantazar bat eta horrengoan herriberako kopla bat edo jota bat. Eta saiatzen gara beti zer berri ematen. Beraz, hori nik uste dela agian gehien eskaintzen diegu
publikoari edo jendeari ez dakit. Bai, badirudi Nafarroak oso txikia dela ez, baina saiatzen gara mugetatik kanpo joaten, eta ezakit beste herrialde bateko erritmoak sartuz edo musika tresnak. Eta orduan pixkat uztartu ez, Nafarroatik beti mundura begira. Hitz egin duzu lehenago jendearen joan etorria taldean, errango zenuke hori izan dela taldearen oztoporik eta handiena? Une batzuetan bai, aitortu behar dut nik, azkenean ni hasieratik daramadana, bai, beti joaten zaizu taldekide bat, utxune bat geratzen da. Utxune hori betetzen behar duzu berriro. Eta, bai, amiltegi batetik ikusten baduzu berriro taldea, eta diazu zer, jarraituko dut, ez dut jarraituko, merezi dut horrela ibiltzea, ez hasi berriro, eta momentuz, oztopo gainditu ditugu, ikusiko dugu. Horren urtetan. Eta gaur egun, ze oztopo izango zen handiena zuen taldean? Edo zein uste duzu gaur egun dela oztoporik handiena? A ber. Edo badago? Akaso behar genituzke data gehiago, ez? Agian finkotasun bat urtean, nik zera egito 25, 30 kontzertu ematen baituzu bederen, ez gehiago ere posible da, baina hor zifra hon batean ibiltzen zarenan, estabilidade moduko bat sortzen daia emanaldia rodatuago doa, eta hori izanen zen lagungarri bat, baina hori gure esku ez dagoenez, guk gure esku dagoena eginen dugu, ez musikalik eta beren egin, eta gero... Zaila da, badakite talde guztiek zaila dela, edo zailena dela kontzertua bilatzea, eta ongi ordaintzea ere, baldintza honekin egitea, dena batera izan urte osoan oso zaila da, eta izango litzateke hori oztoporik handiena. Bai, gaur egun eskaintza oso handia da, eta pixkat hortan sartzea, da pixkat talde guztiek daukaten erronka, hortan gabiltza. Eta oneri pixkot aria segituz, nola ikusten duzue Nafarroan musika kontu ez? Hitz egiten ari zineten zaila dagola. Bai, zaila, baina aldi berean oso anitza. Eta nik ikusten duena justo momentu honetan da, kriston aniztasuna, estilo ezberdinetakoak, eta beti bide berriak jorratzeko ilusioarekin. Hori da nik ikusten duena. Nafarresten musika estena oso ikusten oso maila altua dela orain. Batez be, euskaraz egiten duten taldeek. Nola jorratzen ari diren abestiak, erakusten duten maila, zuzenak nolakoak diren, oso landuta, zu? Bai, badago eskaintza anitza da, eta hala ere nik zerbait eskatuko banio agian izan nintzen kaleko musika gehiago, txarangak eta badabiltza, baino kaleko nizerek kantaldi mai ingurutan, mai ondorengo kantaldiak, rondaiak, hori agian pixkat hori eszenatokikoa ongi dago eta segurtatuta ikusten dut, ez jarraipena izanen dola, baina beste hori bultzatuko nuke agian. Pixkat modu herrikoiagoan sortutako zeo zer, ez? Espontaneoan. Hori da, pixkat naturalagoan, ez? Pixkat, antzinean edo duela urte batzuk sortatzen ziren horrelako egoerak batez ere herri txikitan, eta gaur egun pixkat esantik esaten duena. Gaur egun ohituta gaude eszenatoki baten gainean ikustera, giro hori, baina herritik sortu behar da kaletik. Eta, zuen kasuan laguntzarik, finantziaziorik edo zerbait jasotzen duzue, edo... Batzuetan, proiektu batzuetan eskatu diegu Nafarroako gobernuari ateratzen diren diru laguntzaren deialdiaren bidez dirua, hori bai, eskatu diegu, batzuetan ere jaso dugu, eta horrek errazten zaitu hori ekonomikoki daukazun egoera, baina gainerako diru iturri da beti kontzertua.
Eta etorkizunari begira, zer ronka dituzue talde bezala? Epe laburrean, ditugun bi kontzertuak orain otsailean, pasatu behar dugu, behar ditugu biak, batez zizur nagusian egingo duguna, eta zorran ditugun grabatzeko kantak. Hori izango da urtengo... Bai, erronka nagusia urtengoa da, gure 6. lana izango dena aurrera eramatea, kanta berriekin, eta pixkat kolaboratzaile ezberdinekin, egitea kanta horiek. Eta pixkat bide berriak esploratuz eta soinu berriak ere. Noraterako da oraingoan plazara, nor izangote gaurko ikusle ausarta. Noraterako da oraingoan dantzara, nor izangote gaurko dantzari aparta. Baliteke emakume haurduna izatea, edota aurri hurria dirudiena. Mugikorra eskuetan duen gizona, alabastoia hankartean duen amona. Noraterako da oraingoan dantzara, nor izangote gaurko dantzari aparta. Txapeladuna itona irribarretxua, edo soineko dun gazte diztigatzua. Bikotearekin bakarrik zu nahi bezala, neska mutilak gaur gazte heldu dantzara. Kriskitin, kraskitin, kraskitin, zu gurekin. Kraskitin, kriskitin, kriskitin, atzekin. Kraskitin, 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 busurekin. Kraskitin, kraskitin, batekin. Noraterako da oraingoan dantzara, nor izangote gaurko dantzari aparta. Oinak dantzan dituena gure parea, herri honetako alkate jaun Andrea. Bikotearekin bakarrik zu nahi bezala, neska mutilak gaur gazte heldu dantzara.
musika zuen dantzagabe. Musikari ontzat hori bai bakarra de. Gure atzenta zuen oinen amistade. Zuek zarete plaza guztien jaunda jabe. Kolaborazioa zitzaiten ari zineten, beharrezkoa ikusten duzu kolaborazioak egitea, eta ze garrantzi du hori taldearentzat, ez? Kolaboraziorik egitea bertze taldeekin, bertze musikariekin. Nik uste dut, garrantzitsua dela kolaborazio horiek egitea, batez ere, gure kasuan, Nafarroako beste abeslari edo taldeekin egin izan ditugu, eta pixkat, folk estilora hurbildu nahian, eta pixkat, ezakit, ere, beraien ikuspuntua partekatzeko, ez? Pixkat, gure estilora hurbildu nahian, eta aldi berean ematen da hartu eman bat, ez? Hori da, gu ere nolabait gerturatzen gara haien estilora, eta pixkat gure arteko loturak sendotu nahian. Bai, eta beti aberasgarri denez, gure kontzertu askotan, ez, Milotxinekin etortzen dira Utxun txalapartariak, edo Lauarin eta Tafaiako dantzataldeak, bat ala bestea etortzen da askotan, Jokin Taboa da izan da azkenekotan, Pipo zure lagun galegoa, bate mataztuko dut, Ainoa, Japon, bueno... 20. Urteneko kontzertuan izan ditugu kolaboratzaile asko, bai, baina normalean askotan jotzen dugu Utxun txalapartariekin eta Lauarin dantzariekin edo Tafaiako dantzataldearekin. Esan nahi nuen, kolaboratzea azkenean lagun eta lankide diren besteekin elkarri indartzea bezala hartzen dugu, ez? Bestea kolaborazio mota bada agian urrutiko edo abeslari musikari famatuagoekin izena hartzeko, momentuz bide hori ez du beste egiten, baina bai elkarri indartzeko eta elkarra berasteko bide bezala kolaboratu behar da bai. Kolaborazioa mestu bat? Bitu, azkenkan, grabatu ditugun azken kantetan, Nacho de Feliperi eskatu nion kolaborazioa eta ez izan zidan. Baina aldiz izan da Fermin Valentziarekin kolaborazio bat, hori oso garrantzitsua edo, ez, simbolikoa eta gure miresten dugu musikari batena. Eta betirako dena. Bai. Sigarren CD-a zitza egin duzue, nola doa? Gaur bertan egingo dugu lehenbiziko topaketa eta gaur ikusiko dugu zer ideiak lantzen ditugun. Gutxi gora bera, erdia, ez? Badaukagu, falta zaigu beste erdia. Eta, oraindik ez du izenbururik, ez dauka ezer, baina... nahiko kompleto izango dela. Bai. Nahiko osatuta. Orain dela gutxi Gaiarren eman zenuten kontzertu bat, zuen 20. urte hurrena ospatzeko. Garango zenuten hori izan dela Milotxinen kontzerturik garrantzitsuenetako bat? Ez nuke esango, garrantzitsuenetarikoa. Garrantzitsuenetarikoen artean egongo dela, bai esango nuke. Baina esan ditugu hainbat kontzertu oso bereziak eta importanteak. Batez ere, mendik kanpora atera garenean, sentitzen duzulako beste zarma bat, beste berotasun bat, ez. Adibidez Alemanian, ez? Bai, Alemaniako polita izan zen, jendea pixkat harritzen duzulako, ez, baina aldi berean herri musikak nahiko hurbil egon daitezke puntu askotan, orduan jendeak eskertzen duelako musika eramatea, beste tokitako musika. Baina alaren niretzat, bai, uste dut azken bi kontzert emanaldiak, bai, Gaiarrekoa, bai, Tafaiakoa bereziak izan direla, emozio ospakizun, 20. ospakizunarekin, zu ikusten zintugun oso bolkatua jendeakin, publikoakin. Bai izan direla bereziak eta nik uste dut hurrengo kontzertuetarako eman digula punto, ez? Ez da, heldutasuna edo hori ospatzeak ekarri dio taldeari kontu berezi bat bai. Eta publikoaren harrera nolakoa izan da? Bai 20 urte hauetan, ez dakit aldatzen joan den publikoa, ez dakit jende gaztea sartzeak ere jende gaztea ekarri duen?
agian hori izan da hauen sartzeko aitzakia, jende gaztea erakartzea, ez. Agian aldatu da, eta nik ez dut kontzienterik izan. Baina bai azken urteetan nik uste jendeak eman digula behar du, ja trajektoria horrek izan duen balioa, eta horregatik hasi gara pixka bat izaten behintzat hemen Nafarroan folk lantzen duen talderik importantenetarikoa, eta egiten ditugun kanta jendeak bere zain daude. Hori nik batek baino gehiago jazan didate, entzun dut eta zeon, eta bideoa ere, beraz, harrera eta erantzuna beti ona, eta uste dut gero eta hobea. Baina beti, oso kontziente gara, publikoa gehiemat heldua dela, baina noizbenka etortzen zaizu gazte bat, edo kutsitxia abestuz, edo kopla batzuk abestuz, edo jobar ze kuriosoa kopla hau, edo pixkante interesa adiraziz, eta hori oso pozgarria da. Beti egoten dira gazteak hortik, baina bai, modu gutxitua. Anekdota bat? Anekdota, ziurazki asko, horrein datorkit burura. Adibidez Suedian egon ginen jaial potente hon batean jotzen, eta itzuli ginen handik oso posit eta harrituta, oso ez ezaguna ginen. Hala ere, izan genuen egin genituen bi kontzertu, eta bietan sentitu genuen publikoaren berotasuna izazen izugarria. Zoratzen ziren suediarrek gurekin entzutean alboka edo irrintxi bat imitatzen gintuzten. Guztiek ez, baina askok uñotxik zijoazen, jendea oso alternatiboa eta gu ikustean eta gure musika entzutean, izan zuten erantzuna izugarri izan zen, guztio dantzatzen, saltoka egiten, ezin genuen espero. Eta arrakasta izan dugu hemen Suedian. Uste duzu gaur egun euskararekiko eta euskal musika deritzon hori aldatzen doala? Ez dakit, gaur egun, baude talde batzuk, ez dakit, ikusten dut Olaia Intziartekin, Ola Salvador, gaur egun zetak egin duena, guzti horrek euskal musikaren panorama aldatzen ari dela. Zezurek ere euskal musikariak zarete eta euskarazko musika egiten duzue eta ere sartuta zaudete nolabait ere euskararen kultur mundu honetan. Ez dakit aldaketarik ikusten ari zareten orain. Nik ikusten dut, bakoitzak bide berriak esploratzen ari dela, ez? Hainbat taldek esploratzen nahi dituzte bide berriak, baina beti nabaritzen da hor herriarekiko edo lurrarekiko lotura bat, ez? Talde batzuetan nabariagoa da, edo beste batzuetan kostatzen da pixkat ikustea, baina beti joaten gara sustraietara edo adibidez hori, zetakek egin duela gutxi, nabaritzen da hor lurrarekiko sustrai sendo hori, ez? Eta, agian gure taldean nabariagoa da, hortan... Zutabea delako. Bai, zutabea, oinarria hori delako, baina pozgarria da nola talde guztien atzean pixkat helburu nahiko berdintxoa daukagu. Amets bat taldearentzat? Jarrai dezala, aurrera. Jarrai ditzagun... Eta herrialde gehiago bisitatuz, kultura gehiago ezagutuz, eta pixkat, Beti aldarrikatzen dut nik elkarrizketa guztietan, Euskal Herriko plaza asko daukagula zapaltzeke, barkatu. Eta ez dakigu zergatik, baina Gipuzkoan, Bizkaian, iparraldean,
gutxitan jo dugu, edo ia falta zaizkigu herri asko egiteke, eta ez dago modurik, eta ezin dugu lertu. Zergatik. Nafarroan musika gehiago mugitzen da, bertzeko lekuetan baino? Gure kasuan, gure kasuan ez, gure taldeko bizipena ikusita, bai, Nafarroan jotzen dugu gehien bat. Bai, baina batez be, Iruñetik iparralderantz. Ze gertatzen zaigu guri ere, eta Faiatik berantz, Goalderantz ere kosta egiten zaigu, ez dago modurik Koreian, Tintroenigon edo Tuteran jotzeko, ez dago modurik. Hala ere, Baionan edo Baigorrien bakarrik izan dira iparraldean jo ditugun herriak. Zergatik ez Loitzunen, zergatik ez Senperen, zergatik ez edo zin jaialditan, zergatik ez Bizkaiako hainbat herritan. Ezin dugu ulertu. Aukera sortatuko dira eta optimismo begiratuko diogu etorkizunari. Nire partetik, ea Miautxin taldeak bertze 20 urte aktiboan eramaten ditu, eta Eskerrik asko. Osongi. Mi esker, zuei. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.